Bueno, eskerrik asko bikote, eta jarraixan, Edurne Iturbe, Andoni Oriozagasti eta Uxuek Erejetan txanda da. Aurrea, beraz. Edurne, 9 urtekin hasi zen jende aurrian trikitixa joten. Hainbat txapelketa irabazitu, eta txapelketa eta aurkeztu izan den geixenetan bere pieza propioa jo izan du. Txapelketetan parte hartziaz gain, epaimaikide be izan da, eta Euskal Herritik kanpo hainbat jaialditan be parte hartu izan dago. Gaur egun, trikitixa irakaslea Zumarragan, eta azken aldixan, Oiana Irastorzakin ikusi izan badu be, gaur bere ikaslea izan dako Andoni eta Uxuekin dator. Uxu eta Andoni, txigilan azizian trikitixea joten, eskolan Edurne berau irakasle ukailarik. Duela, 8 urte gutxi gora bera, azizian batera jotzen, eta hainbat txapelketatan parte hartu izan daue. 3 urtez, txapelketan munduan ibili ostian, egun, txapelketan mundua alde batera itxita, deiketa xoen lekuetara joaten dira. Zuen adaholtza, Edurne, Uxue eta Andoni. Eta sintoni, zuen agatotu xue, Edurne eta Andoni, ahotsa jarri ez da jogu, gure historio honi. Hori hori, alta! Musika eskolaraino, korrika galtza muzeta, joaten ginen astero, gogotsu egun denetan, trikitixa ikasita, elatxo txiki horretan, irri farrandi batekin, gindoa zen beti bueltan, bai ose, aire! Kaslezan anfrogat, gurri baten zuri esker, maite ditugu agorak, baina musikak batunez, irurontzako asmogo bat, denak batera kantari, ipini gaitu denbora, hori hori aire! Ez dio inportabate, dune ireki dizkidu, musikak hainbesteate, aur ginela hasi ginen, ta segidegu gaur arte, trikitixa bihurtuta, gure bizitzaren parte. Ai, ai, ai! Txutxurri, aire, zaba! Denbora badoa baina, ez bezu eba usteko, asmotxek iride dune, eskusoinua guzteko, gure kaxa bada ondo, ta elkarreki
beto, orain dikanta ungari, gelditzen dira joteko hori.